eta informazio asko ematea, hori gure lana da. Biletea, bi tokitan erosi takian eta bestela gure makinetan. Eta makinak ez badituzu egunero erabiltzen, makinan atxeatzen, bai? Adibidez, bilete bat Donostia, une bat hori 6 euro balio du. Eta denak berdin, umeak ordaintzen dute, 5 urte arte ez dut ordaintzen. 6 ja ordaintzen du biletea. Zuek ez, Oso ondo. Adelante. Polizia datorrela. Polizia deitzen dut, eta karo, hor, biletek gabe ezin dut izatik. Zer pasatzen bazaizue, gure errue da. Guk ez dauko errue. Orduan, polizia. Polizia etorri bat da, eta zuen izena apuntatzeo. Ui ama... Fuerte. Beitu, biletea funtzionatzen du, da ematen ditu txartel bat. Eta txartel horrekin guten geha tornota, eta torno laukigorri jartzen dugu. Laukigorri jarrita, irakurtzen du, eta ateak egiten dizkigu, Eta hola, bidaia nire zaldeu. No. Nola gidatzen da trena? Makinista bat daukeu, eta gaina ez dauke kotxekoak ez volantea daukela. Trenak ez dauke volantea, dauke palanka bat. Dauke volanteik esan jo trena. Palanka bat egin dugu. Ez da begatik. Txapeldun, hori esan du. Zein da zure izena? Nire izena Beatriz Orbea Aizpurua da. Beatriz Orbea Aizpurua, hori da nire izena. Osoa. Oso. Bai? A ber, Zirak, zagatetu behar diozu. Zein da zure lana? Bera, ni musika irakaslea naiz, duela urte asko. Eta irakasten dut musika linguaia, gero esplikatuko izuet pixka baten zer da, eta pianoa. Eta nire lanbidea. Zenbat instrumentu musika eskola? Bida, ez ditut inoizkoak, guantxe esango izut. Pianoa, akordeoia, trikitixa, panderoa, txistue, tambolina, perkusio instrumentu pila bat batea, gero ikusiko ez zuela gelan zenbat are, flauta, klarinetea, trompeta, biolina, ez dakit denak esan dituten. Zenbait irakasle izan dute? Bagare 16 irakasle. 16, bai. Batzu, instrumentu bakarrik irakasten dute, eta beste batzuk gauza gehiago. Eba, txorri. Zenbat urtekin hasi dezakez? Musika eskolan? Zenbat urtekin hasi nintzen ni? Ez, hasi Hasi daiteke. daiteke? 5 urtekin. 5 urtekin. Hemengo batzuk esan dezuela. Bai. Zeroztela gaina. Aber, bakarrik umek ikasten dute musika. Ez, jende, adina guztitako jendea dator honea. Zuen adinetako, hasten zeate musika tailerran eta pixkanaka musika linguaia bantxe esango izetela zer dan. Eta gero instrumentukin baino badare, heldu asko, bai igual txikitan ikasitako datozte Ramiro, amatxo asko datozte, atxun amona batzuk ere jubilatuta darela ere batozte. Ekerretako Beatriz! Ez horregatik, gusto.
Soltatu. A ver, kaixo. A ver, galdetu jozu. Baina begiratu aurpegira. Nire izena da Xavier. Xavier, etorri erik. A ver, galdetu jozu. Lana, nik, hemen orokorrek gauz asko egin ditut, baina, batez ere zautuko jazu zatik takian eten nahi sarrerak sartzen. Takian, oso ondo. Etorri Helene. Galdetu. Zenbat jende? Hemen sartzen dira 373 pertsona. Pila bat. Hori asko da, Bai etzinar. Asko da, bai. Pantalla, gero erakutsiko dizuet, gora joko geha, eta ikusi duzu, baina, hor ikusten duzuen aparatoi, hori da proiektore bat. Hori da lehen hola ikentzien, guain ja, zuek ezautzen duzuna, ja moderno bat da ordenadore bat bezala. Eta horrekin argi handi batekin, irudi pantailan azaltzen dira. Sarrerak prezioz berdin hauke zuenak aurren saiotako die 380 balio prezio. Eta heldunak 5 eta 40. Zinen jan daitekeen? Bai, guk hemen uzten du jaten, baina gero gauzak txukundu inbardie. Ekartzen dena, bota lurrea ez, inbardie zakarrontze bota. Horretako dauzko beti zakarrontze hondi horiek botatzeko. Baina azken aldin esan bardeo, guain datozen honek oso garbi dira. Saiatzen gara. Lehen egia esan izaten genuen hemen kristona garbitzeko. Eta guain azken aldin, basura gutxien, gauza da zuriko xokik eroitza lurrea, baina poltsak eta basura botatzen. Oso kontentu gaude horrekin. Baina zaborra noa bota behar da. Basura. Claro, berrera bidina ditugu gauza, baiet. Etorri Martino Gartamendia, cariño. Gara, zer galdetuko dugu. Nire, beira, zer galdetu behar dugu. Azken zaigo galdera. Hemen gauz asko iten die, etortzen dira jendean dantzaitea, antzerkik itea, hitzaldik ekutzen ditugu, gauz asko. Bakarri pelikulak ez. Bakarri pelikulak ez. Oso ondo. Zein da zure lana? Zein da nire lana? Bale, ni naiz liburu zaina. Bai? Hitzak esaten duen bezala, tokatzen zait liburuak zaintzea. Bai? Orduan egiten detena da, liburuak erosi, begiratu pixka bat, aber zeintzuk diren interesgarriak, eta gero hemen ordenatzen ditut, etortzeko zuek ikustera eta etxera eraman alizateko denbora batez. Liburuak eta pelikulak. Baita! A ber, Martin, zer galdetu nahi diozu? Zema liburu da liburutegi? Asko galdetzen duzu hori. Zehatz-mehatz ez dakit esaten, baina 33.000. Pila bada, Hogeita 33.000 da. Dago hemen ikusten dezutena eta gero dago soto bat bezala. Gela bat horren berago, daudela ja pixkat helduagoen liburuak, eta entziklopediak, zarlakoak, orduan alezale pila daude. Ze ondo. A ber, Marte. Zema liburukideke liburua etxean? Bale, txartela izan ez geho, bai? Liburutegiko txartelarekin izan ditzakezu 3 liburu eta 3 pelikula liberean. Eta liburuak eraman ditzakezu 3 aste, 21 egun, eta pelikulak astebete, 7 egun. Biok esango diu?
Ni galdetuko dio, zenbat liburu hartu daitezke batera? Ba, hartu ditzakezu 3 batera. Nahi baizu bat, nahi baizu 2, eta gehienez 3. Ba, nizoi eskerrik asko gutxinez, ez? Zuri. Oso ondo!